Altxa, Oiana eta Maialen, ama izatea munduko gauza politena omen da, sekulako esperientzia, ezin omen da imaginatu zer dan ama izatea ama izan arte, zue biok ere 1000 aldiz entzun dituzue halako gauzak, eta azkenean erabaki dezue elkarrekin ama izatea, aur batek hartzea. Astebete da zuen aurra jaio zala, eta astebete hau ordubete segidan lo egin gabe daramazue. Aman mistika ez gendun, ez gutxitan entzun. Azkenerako gure barruan oiartzun. Hau zoragarria da noski gure kasun, zoragarria zeri esaten diozun, larai-rarai-rarai, esaten diozun. Ama zoragarri da denen esana, zailena irriparrez beti eramana, eta sekulan ere nekatzen ez dana, Maialen nik uste dut enaizela ama, larai, lararai, lararai, enaizela ama. Zoragarria data ez hasi marmarkan, zoratzeko ere bai esatea barka. Parkean kontatzen du nork beraren marka, lo egiten du aurrak grazirik ez dauka, larai-rarai-rarai, grazirik ez dauka. Ala diote eta guk ondotik aupa, lo ordurikan ezin degunez ja auta, lorik egiten ez dun umea zemauka, grazirik ez du baino tristurasko dauka, larai, lararai, lararai, tristurasko dauka. Amak zenbat epika, ta zenbat bertuten, hauze abenturadan ikasteko guke, gure buruei aupa esan behar genduke, bakarrik falta dira 18 urte, larai-rarai-rarai, 18 urte. Ai Maialen ilusa zertzera gainera, 18 urtekin etxetik atera, gaur egun etxeare hemen hain merke da, igual aterako da 30 marrera, larai, lararai, lararai, 30 marrera. Ez diot gurasotza gauza txarra denik, baina badu tristurik ta badu problemik, ta bakoitzak dauzkagu hemen gure premik, bera joatez pada alde egingo detnik, larai-rarai-rarai,
alde egingo dut ni. Talanean bezala inezkero froga, biojoan gaitezke tarteka kanpora, naizta parejarentzat ez degun mejora, ama izan aleike bi errelebora. Larai, lararai, lararai, bi errelebora. Altxa, Andoni igande goiza da, eta atzo zure alaba nerabea lehenbizikoz bere launakin parranda aterazan. Gaur, bera loda hon bitartean zu bere oinetakoa garbitzen naizea. Ai zapatilak zein salagarri, zapatilak aze prenda, atzo alaba iluntze aldean, etxe txintxo irten da. Gaur pentsatu dut garbitu on bat, eman behar diek benga, garbitzen hasi ezkero gero, dena erres egiten da, garai batean gure aita zanak, berdin egiten zuen da. Zarra etxean gaztea porai, bizitzaren espirala, garai batean ta gaur egune, ostirala, ostirala, bi zapatila zikin-zikinak, enaiz harritu aibala, baina kolpetik hartu ez dut ba, sorpresa bat mundiala, konturatu naiz galtzerdi hauek, etxekoak ez dirala. Ez du lortuko bere aitaren, bihotza minberatzea, komeniko da lehenbizi hauek, urberotan beratzea, ze galipota, ze txikle pila, haze nolako trantzea, harrigarri da goizez alaba, etxera urreratzea, normalena zen festagunean pegatuta geratzea. Altxa Maialen, atzekoek kantari
jarriko zaitut. Atzeko hauek ja, bueno, batzuk adinean aurrea doaz, beste batzuk oraindikan. Baina gehienak behien bizitza nahiko bideratuta daukate. Halare, ni jakin nahi nukea atzeko hauek beraien lehenengo soldata nola irabazi zuten edo zertan gastatu zuten. Amaia gasten neska finata, txintxoa beti bezala, 15 urte izango zitun, edo 16 bestela. Bertso paperen sari, ta 5.000 opari, ez nun sinistuko bela. Hotsek diote makillajetan gastatu omen zuela. Hotsek diote makillajetan gastatu omen zuela. Zure modura presumida naiz, hori daramat senean, 1000 euro gastatu nitun, denboraren joanean, nere akneta grano, azala enun sano, beharko asilanean, elizan ostu nituen denak gastatu nituenean, elizan ostu nituen denak gastatu nituenean. Gisa ontako kaballeroa, ez da erresa esaten, nola gazte eta diferentea, izan duzan lehen noiz baiten, apaizari ostua, ta lehenengo gastua, baso erdi gorri baten, zarauztarrikan zauztarrenare ardo merkea edaten, zauztarrikan zarauztarrenare ardo merkea edaten. Aritzetorri hemen bakoitzan, lehen soldataz galdetzen, maialen zerbait asmatu dezu, hasi zintezke baretzen. Ibili nintzen aizu, gau eskolako maixu, artean aeka etzen, ardo merketan gastatu nuen, tenaiz ezer akordatzen. Ardo merketan gastatu nuen, tenaiz ezer akordatzen. Pelukerirare joaten data, rubia espada morena, eskaparaten eros dezake trajerikan dotorena, opor eta biaje juerga ederta aje, zapata pareik onena,
Soldatarik anuaindik ez duta, milagroa da onena. Soldatarik anuaindik ez duta, milagroa da onena. Merkea dana garestitxuran, agertzen dut nahiko arte, pelukeria ez da hain sarri, nere agendaren parte. Egontzatea erne, ikasi degun lene, ama ez daukata parte. Tari eskatzen segi beharko det 30 bete arte. Tari eskatzen segi beharko det 30 bete arte. Berezia zan, espeziala zan, originaltxoa edo, zozketaren bat izaten zala, urte bukaera ero. Talde batean bera eta 200 libera, ta behin tokatu ezkero, denek poskitos erosi zuten, honek axularen gero. Denek poskitos erosi zuten, honek axularen gero. Ene maialen guztia ez da, zeuk esan dezun moduan, nik aingeruen koronaik genun nere buru inguruan. Nire foskitosakin han nenbilela jakin, beste guztien helbuan. Axularren azuk bezalaxe gerorako utzi nuan. Axularren azuk bezalaxe gerorako utzi nuan. Sagardo edaten gastatuko zun, eta segi, gaur egun ere alatxu eiten du, ez da aldatu gehiegi. Ez ziren 1000 euro, ta ez 5.000 duro, iraganean igeri. Sebastianen lehen soldata, 300 marabedi. Sebastianen lehen soldata, 300 marabedi. Dena ez da zuzen, baina ez zitzaizun, oso oker aterako. 16 urte eta berso deia, jaso nun mutrikurako. Soldata zuten presta, ziran 4.000 pesta,
utzik zen karterarako, naizta gehiena gastatu nitun, etxera joaterako, naizta gehiena gastatu nitun, etxera joaterako. Bukaera emate alde altxa, Amets eta Andoni, eta izue puntuka librean, saiotxo bat. Nahi deguna esateko hauxe da garaia. Ia goizaldeare ailegau da daia. Maialenek pasadu irudimen raia. Taia egun sentian sartu da endaia. Ordu diferentziak daude anta hemen. Baina zure iragana asmatu du lehen. Ta zu berriz galdurik orzen biltzan omen. Foskitos jateko zulotzatuta zeunden. Horrein intelektuala liburu bat hartu. Obenun foskitosa Espainetan sartu. Aspaldin ez dezula egin naiz ohartu. Orain gaztetzen noalen nintzan zahartu. Eta zuri pasatu altzaizu mozkorra. Gaiak esigitzen zunta egin dut horra. Ematen zunez behintzat izan da gogorra. Dakidana egiten oso naiz pixkorra. Ta mozkorran papela etzen horrein zaila. Itxuraz behintzat ondo eman dezu maila. Bihar gauez zarautzen aze mozkor zaila. Tunelean sartuta zuke abantaila. Ia pegatu zaizu kolorea ere. Lehen gorri nengoena orain nago more. Uste nun honek esan behar zula berde. Ia hobeto nuke horratzean gorde. Baina ez da egia esandako dana. Erdi ere nahikoa Andoni aiama. Ez detila entzuten piztu zait alarma. Aizkorrine galdu da egainan aztarna. Ze urtetan esan dezu ibili zinala. 2003a izango zan ala. Esku baten tabako besten orinala. Ta sari marabedi pila mundiala. Zu prestatu altzera urrengo urterako. Ba pentsatu dete eta enaizaterako. Zapatilla pare hau ez da kalterako. Hori txiki egidan nere hankarako. Hori eman zaiozu zeure alabari. Oraindik kanparrandan dabil sorgin hori. Beiratu aldi jozu zapata zolari. Nik lehen beitu zioat adi. Bueno, ez da ez talla eta ez numero. Hala ere honek gaua pasatu du bero. Maiz gehiago ematen da ez dutu ezkero. Kolila bate badu etxekoa edo. Pentsa ze suerte daukan horri bilidanak. Eta aitak garbitzen hartu ditun lanak. Eta haze siesta egingo zun amak.
Antxe indartu ziren gure harremanak, Sebastian ta Amaia siestara ezin jun. Ez dut ulertu edo ez dut ondo entzun. Ba, Sebastianek siesta egin nahi omen zun. Berriz ez dut ulertu ze esan didazun. Igual hartu beharko dut axularren hori. Hartu ez dakit igual eskutan erori. Ezin ditut ulertu hainbeste teori. Lasai ez dek luzea horri bat edo bi. Gero potoloa da ta ez da meharra. Orduan komunera eraman beharra. Geroko gauzak utzi ez da ideia txarra. Ia gastatzen ari da gure indarra. Zu haindik zenbat indar dezu zintzurrean. Enaiz sekula jardun aizu atxurrean. Gaur kantari zabiltzta bilarregurrean. Egainaren hile eta ez dago urrean. Hemen ari geragu bitipo kaikuak. Aspaldian bukatu baitziran maikuak. Buka dezagun eta gerokuak. Nik uste ja honek indirala nahikuak. Bueno, ba, hoxe, espero dugu honekin nahikoa izan dela, eskerrik asko denoi, etorri zeatelako, pozgarria eta gustagarria frontoia alako itxurakin ikustia eta beste gabe, 6 bertsolari hauei txalo bero bat jo eta behaien aurrakin utziko zituztet. Eskerrik asko eta horren arte. Alkiza herrikutxuna zaitut, hori badakizu jakin. Ila astero etorri oinaiz, hori argi gera dadin. Naiz semeari motorraukatu, eta odolak irakin. Berriz etortzen jarraitu nahi dut, eta pedalei eragin, motordun bizikletakin. Oporraren azkenak bihurtu azkantu, festa ezkenuke nahi planetik baztartu, soldata hartu eta gaurtxoznan kaskartu, udara urrea da ta ondo gastatu, ta ondo gastatu, ta ondo gastatu. Permanente eta bizarrak, ze pozolako biltzarrak, barkatu gure itxarrak. Ta orain juergan segi xautzen, gaueko indar pizarrak, dagoen ilargizarrak, piztuko ditu izarrak, ondo pasa alkizarrak.
Bukaeratik hasi behar dut, mila esker ondo pasa, iluna barbat erdi laranja, itxasertzeko terraza, akuariuneko pare horretan, arraunlarien arnasa, gure zarauzko euskal jaiak ta, gainera Alkizako plaza, ni irailean deprimitzea, ez da bat ere erraza. Oain urte batzuk hasia ginean Alkizara gerturatzen, Sebastianek 20 piku omen damazki kantatzen. Hala ere plaza beti betea, inor ez da etxeratzen. Ai Alkizako saio kutiuna urtero zaigu tokatzen. Eskarabajo baten antza du, baina ez da beriatzen. Geneukana erakutsi, hortan ez gendun lan gutxi. Geneukana erakutsi, hortan ez gendun lan gutxi. Agur Alkiza joaterako, betiko oiturai eutxi, bakoitzak hartu bere aulkia, tapila batean utzi, tapila batean utzi.